ongi etorriak Agenda Nagusiko telebista hontara. Gaur goizean elkartu gara hemen Jon, Laura, Jon, Nerea eta ni, Sofia. Eta bi gai oso interesanteari buruz hitz egingo dugu denen artean. Badakizuenez, elkarte hau gertatu da Agenda Nagusiaren programaren inguruan, gobernuko programa honen inguruan, eta aurtengo ekitaldi honetan konklusio batzuetara iritsi gara gure prozesuetan edo kontsultibo prozesuetan. Bi konklusio horien artean hitz egingo dugu gure artean gaur. Lehenengo konklusio hori hizkuntzari buruz datza. Eta proposatu behar dugu modu oso interesgarri edo kreatibo batera eztabaida hau. Eta izan behar da dilemaren artean edo dilemekin. Eta orduen dilema bat proposatu behar dizuet. Imaginatu zaiteze zaretela Donostiko ikastetxe oso ezagun baten zuzendari berria. Oso gaztea zara, baino traiektoria handikoa. Ikasi duzu pedagogia aktiboak, uste duzu ikasleei entzun behar zaiela, eta iristen zara eskolara. Eskola hau oso famatua da Donostin, gobernuko zerrendetan oso emaitza onak ditu, oso ikastetxe ez dakit zorrotza, baino serioa konserbadorea delako bere moduetan, ikasteko moduetan. Baina lehenengo bilerara joaten zara eta nabaritzen duzu ikasleak aldatzen ari direla, jatorriak, klase sozialak, ez direla betikoak izan direna eta uste duzu posible dela beste pedagogiak sartzea. Kontekstu honetan, zure lankideak, irakasleak oso konserbadoreak dira, daramatzatea hainbeste urte eskolan, bere metodoekin, baina bapatean ikasleak heldu dira zuregana esatera badutela proposamen bat. Proposamen hau da. Gazteak beren hizkuntza daukate, ez bakarrik hiztegia, baizik eta erritmoak, kanalak, kodigoak, eta beren proposamena da ia posible den beren hizkuntza formalki sartzea ikaskuntzan. Lanak egiteko, posible da ere bai azterketak egiteko, proposamen interesgarria deritzozu, baina badakizu eztabaidatu behar duzula beste irakasleekin, eta alde batera ere ez zaude guztiz ados, ez dakizu ongi zer egin. Proposatzen duzu bilera bat, irakasle eta ikasleekin, jartzen duzu mahai gainean proposamena, eta amaitzen da bilera eta ez dakizu zer egin. Ez zarete iristen denen artean puntu batera. Orduen, zure eskuan gelditzen da erabakia hartzea. Zer egiten duzue zuzendari bezala? Ni zuzendaria banintz, bai onartuko neuke gazteek eta nerabeek euren hizkuntza berezia erabiltzea eskola eremuan. Alde batetik, uste dut gazteen eta nerabentzako gauza oso ona izango litzatekeela. Hori hizkuntza berezioi, hau da berba barriak asmatu, beste hizkuntza batetik, inglesatik, ero gaztelaniatik berbak hartu, adierazi bereziak erabili, egientzako bere identitatea erakustea da, euren norberatasuna landu, eta taldearen kidea izatea indartu gehiago. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, alde batetik
beste persona helduek edo nagusiek gazteak hobeto ulertzeko, eta hobeto ulertzeko zelan diren haien arteko harremanak. Adibidez, esaten da benien daukela un crush, ba, zer gure dago esan horrek? Horrek ez da gure esan neska laguna ero mutil laguna daukiela. Un crush da, ba, gustatzen zaien persona bat da. Eta orduen, espresio horrek erabiltzen da benien, ba, garrantzitsua da ulertu zehazki zer nahi da esan, zertan ari garen. Hori alde batetik. Beste aldetik, hizkuntzan aldetik, ulertzen dut hizkuntzan garbitasunarekiko ardura ero kezka alde batetik, baina beste alde batetik historiak erakusten dauzku zelan beti gazteek sortu dabez hitz barriak, eta hitz barriak azken baten orokorki erabiltzen direnien sartzen dira hiztegi erreferentziako hiztegi orokorretan. Orduen horrek hizkuntza aberesten dau, eta helburua izan behar da hizkuntzak erabiltzea benetan, eta danok erabiltzea eta komunikazioa hobetzea eta indartzea. Eta beste alde batetik, gaztei batzutan esaten zaie pentsamento kritikoa ez daukiela, ala lar ez daukiela, eta horretarako hizkuntza ondo manejatzea, ondo ezagutzea eta benetan maitatzea garrantzitsua da. Orduan, euren hizkera berezia erabiltzea, hori pentsamento kritiko hori lantzeko, nik uste dut oso ona dela gizarterako orokorrean. Eta persona nagusiak bebai, ikesi geinke gauza asko eta gure hiztegia zabaldu, eta gure komunikatzeko eta pentsamento kritikoa bebai lantzeko modu bat da. Hitz barriak ikastea eta ikusi zelan diente gazteagoa erabiltzen dau hori hizkuntza barrie batez be gizarte sareetan. Beste komunikazio modua da, hor dau korronte handi bat, eta nagusiok be hortxe egon behar gara nire ustez. Ondo, Jon, zer uste duzu? Bueno, a ber, nik argudio hauek entzun da, alde batetik oso positiboa iruditzen zat gizarte dibertso baten bilakatzen ari garela, eta horrek onura asko dakartza. Baina pentsatzen dut kasu batzuetan, balore batzut eta ohitura batzuetara lotzea oso positiboa izan daitela. Batez be adibidez, hezkuntzaren munduan, ez? Azkenean, hezkuntza erakunde batek ez dotzu azten laguntzen bakarrik alderdi teknikotik, osea, kompetentzia teknikoak ematen bakarrik, baizik eta batzutan baloreak eta ikaskuntza handiagoak lortzen lagundu aldotzu. Eta zer nahi dut honekin, azkenean gu bizitzan zehar aldaketa asko egin behar ditugu. Etxerik irtetzen garenean, atzerrira joaten bagara, edo enpresa aldatzen bagara nagusia garenean, kultura aldatzera behartuta gauz momentu guztian. Orduan, nik pentsatzen dut ikaskuntza hori oso baliotxoa izan leikela hezkuntza erakunde batek ematen badotzu. Azkenean, ulertu behar dana da, zuk nahi dozunaren aparte, gauza desberdinak egin beharko dozula nagusia zarenen adibidez. Herri batera sartzen zare eta enpresa horretan kultura da, adibidez, korbata janztea. Ez da nire gustukoa, nik ez dut nahi, baina nolabait hori egin behar dut, eta batzutan errespetu kontua da. Adibidez, epaiketa batera ezin azpon txandal batek jantzita, ezta? Orduan, nik pentsatzen dut horrelako gauzak hezkuntza erakunde batek erakustea oso positiboa izan leikela. Azkenean, ikaskuntza horiek erakusten baliegu gazteei mundua euren ohituretara eta euren normalitatera adaptatzen dela, ez diegu favorelik egingo. Ulertu behar da, bizitan, pixkat kamaleoiak izan behar garala, eta momentu guztian aldatzen egon beharko garela atzerrira joaten bagara, edo gure gizartean barruan bertan ere bai. Ze gainera, kasu honetan, zuk aipatu duzun moduan, hitz berriak sortu dira gure hizkuntzan, jende nagusiak behar ez ditu ulertzen, orduan nik pentsatzen dut, gainera ikastolan entzutea zure hizkera hori mundu guztiak ulertu dezakela, orainik problema handiagoa egiten du.
nik pentsatzen dut, zentzu horretan, ulertu beharko luketela, euren hizkuntza naiz eta euren normalidadea izan, traduzitzen jakin behar dutela beste pertsonei. Nire ustez ezinbestekoa da gazteen ideiak onartzea eta abiapuntutik hartzea. Azken finean mundua garatzen doa eta gizarte gisa garatu behar gara. Eta nahita ez hizkuntza zuk esan duzun bezala hitz berriak sartzen dira egunero, baina nagusiek sortutako hitz berriak. Zergatik ez ditugu ez dugu gazteak entzun eta zergatik ez bialdeko ikaskuntza hori egin. Azken finean zuk esan duzu, formatarena, bai, egia da, lanpostu batzuetan beharrezkoa dela janzkera desentea eramatea, baina garatzen goanez, hori gero eta zoikoagoa da. Gaztetan ezinezkoa zen pentsatzea ordenagailuekin aritzea eta gaur egun eskola guztietan badituzte edo iPadak edo teknologia ez dakit modu edo era ezberdinetan. Orduan, hizkuntza berriak edo gazteen hizkuntzak eskoleran sartzea nire ustez ezinbestekoa da egin behar duguna. Eta Jon? Bueno, nik azkeneko naizela, eta guzti honek iritziak eta entzun da gero, da nik aportatu dezaketena da, rolak jokatu behar ditugu be bizitzan, ezta? Osta, ez da iritzia bakarrik eta ze pentsakera eta nondik zatozen, eta ez dakiz zer. Ordu ni jantzitan nago oraintxe zuzendaritzaren kapagaz. Ni da ez zentro gainera ospe honeko zentro baten zuzendaria, ezta? Beraz, nire helburua izan behar du zentro hori alik eta hobekien gidatzea, ezta? Eta alde horretatik, horrek eskatzen du, alde batetik homogeneotasun bat, jenden artean, iritzik, metodologiak, eta bar, ezta? Hori helburua jarrita, ze hori, bueno, nire, naiz eta nik gazte, oso gazte naiz, ez orain, baino bai rol honetan, ezta? Heldu naiz horra zenbait ezaugarriengatik izendatu naute, ezta? Eta izendatu naute gainera, hortxe, konservadore, ez izenak eta dauzkaten personek. Eta horrek esan nahi du, ni zeo zer daukadala be aldorretatik. Eta horti begiratuta, nik esango nuke argi dela zer da erabaki beharko nukena, ezta? Naiz eta, beti daukagu bi mene, deaburuatain gerua, zer ni naizen moduan zer egiten dudan, eta zer nahiko nuke egin izango banitz ez dakiz zer, gaztena ondo dago eta ez dakiz zer. Baina nik hemen zaindu egin behar dut ikastetxe hau, bere oraina eta bere geroa. Eta alde horretatik eta nik esango nuke, hori berbak oso ondo daude, informalki erabiltzea, beraien artean, ez dakit ze mailaraino gainera dago hori zabalduta, ez da sartzen arautegi barruan. Hori ez da sartzen arautegi. Beste gauza bada, zeinbait mota bereziko lanetan, adibidez garapenako, innovazioko lanetan eta hori sartzea, nik hortaz ondo ikusten dut. Baina, hortik azterketa batetan, nik uste Jonek ere aipatu dela zehozera hildo horretatik, eta nola interpretatzen dudan berba hori, non esan behar dan ez dakiz zer, hor sortu daitezke nahasmen txiki bat, eta hori ikastetxe honen helburuen kontrara joango litzateke. Beste kaldetik, gainera, nik uste, nire iritzia, ez zuzendari edo golan, zein dira berba horien jatorria. Zekau, hemen entzun dut behin baino gehiago, eta nik uste bai nerea eta bai laurak esanaz, gazten sortutako eta hizkuntza sortutako, eta ados fenomeno, ni horren alde egongo litzateke. Baina ematen dit ez direla beraiek sortutako berbak. Eta guztiek daukatela jatorri bera. Jatorri sajondarra, eta agian oker naiz, baina gehienek agian bai. Eta gero, hori niri ez gustatzen. Ez zait iruditzen hildo horretatik doanik. Ez doala eziketa aldetik, eta eziketa da importazio huts bat, gero, egia da, agian aldatuta zeo zer. Beraz, bi aldetatik kokatzen naiz onartuta beste guztiok, eta hori ez onartxaren alde. Ez da onartu. Bentsat,
gune ofizialetan azterketa eta bar. Pues ondo, pues, eman behar dut nik ere nire iritzia. Ez nago sobera, bueno, dilema bat da, orduan zaila da. Nire iritzia, azken iritzia eman baino lehen, bota behar ditut bi pentsara dituztenak buruan. Alde batetik, uste dut, badagola postura oso konservadorea hizkuntzarekin, eta ez dugu hartzen hizkuntza ente bizi bat bezala, jaiotzen dela, bizitzen dela, eta posible da hiltzea ere bai. Eta bizitze hori naturala da, eta bizitzan hainbeste gauz pasatzen dira, inguruguneak aldatzen dira, eta jasotzen ditugu influentziak, eta momentu bakoitzan, pertsona batzuk daude hizkuntza erabiltzen eta hizkuntza sortzen baita ere. Eta nik uste hori negatzen baldin badugu, badagoela ere bai puntu klasista bat, konservadore jarrera hortan, zer da ongi, zein da hizkuntza ona edo hizkuntza ongi solasa da ona, hor badago gauza bat. Baina beste alde batetik ere bai uste dut, ez gaudela, gaudela ikastetxe batean, eta ikastetxe batek niretako erakutsi behar ditu kontzeptuak, baina ere bai erakutsi behar du jendeari bizitzan ze egoeretan egon behar diren, eta batzutan, Jonek esan duen bezala, ez duzu egin behar nahi duzuna, baizik eta egin behar dena, ez? Eta beste alde batetik baita ere, nik uste erabaki hau hartzeko eduki behar da kontutan ingurugunea. Eta bagara Euskadin, ez gaude beste leku batean, Euskadin badugu hizkuntza bat arriskuan egon dena edo arriskuan dagoena, eta igual hemen hartzen dugu erabakiak konservadoreagoak izan behar dira, zer gure hizkuntzan egoera ez da beste herrialdetan, ez nago sobera, ez dakit ongi zer egin, orduan zuzendari bezala ez dut onartuko, baino proposatuko dut beste signatura bat sortzea, non hizkuntzari buruz hitz egingo den, eta non ikasleak erakutsiko diguten guri, irakaslei, beren hizkuntzan, beren ritmoak, eta hori da. Bueno, lehenengo dilema horren ostean, hitz egin behar dugu beste dilema bati buruz. Dilema hau, ere bai, sortu zaizkigu prozesu konsultibo hortan, agenda nagusian, ez? Eta kasu honetan, jende gehienak esan duena da gaurko testuingurua ez dagoela belaunaldien arteko harremanak edukitzeko diseinatua. Ez dakit ze uste dugun, edo zer uste dugun, eta hau jakiteko proposatu behar dizuet berriz ere dilema bat. Untekoan, bazarete Gasteizko udaleko gizarte kohesioaren eta komunitatearen garapen arduraduna. Hurrengo urtean, hauteskundeak badirela gure hirian. Eta bazaude udaletxean eta esaten dizute etorri direla familia batzuk, hiriko auzoko batenak, kanpoko auzoko batenak, errenta baxuenak, eta elkartzen zara familia hauekin, eta heldu dira kartel batekin eta argazki batzuekin. Eta kartel horretan irakurtzen da. Debekatuta dago pelotan jokatzea. Imaginatzen alduzue, auzo hortan ez daudela leku asko doainik egoteko kirola egiten edo sozializatzen, eta erabakitzen duzu bilera bat egitea auzoan. Ze kartel hau ez du jarri udalak, baizik eta auzoko asanbladak jarritu. Iristen zara auzora,
bilerara, eta ikusten duzu jarri dutela berriz ere kartela, eta jartzen duela faroletan, eta debekatuta dago pelotan jokatzea. Eta bat-batean, ikusten duzu gazteok jarri dutela kartelan azpian, ezin badugu joanen gara etxera TikToken aritzera. Orduan, erabaki bat hartu behar duzu, ze auzokideak eskatu dizute favorez, jake beraien artean ez direla adosten, eskatzen dizute erabaki bat hartzea. Zer egiten duzu plazakin? Posible da pilotan aritza, ez da posible, zer egingo zenuke? Nik bai onartuko neuke aurrak plazan jolastea, pilotan, edozein beste jokoetan. Ze gaur egun aurrak presio asko daukie, presio oso gogorra, ordutegi bat jarraitzeko eta nagusien bizimodura adaptatzeko. Dana dago araututa, dana da egitura batekin, eta bizimodua asko aldatu da. Kalean jolastea, beste bizimodu bat ezberdina dakar, aurrak libreagoak dira, sortzen diren harremanakor askoz libreagoak dira, ordutegi barik, persona nagusien zaintza barik, eta umen garapen personala asko erresten dau. Beste alde batetik, ariketa fisikoa egitea erresten dau, ume guztiei, ze badagoz umeak kirola araututa egiten dabena, baina beste askok ez dagoz eroso kirol arautatu horretan eta kanpoan gelditzen dira. Eta kirol horrek oso kompetentzia handia dakar, eta batzutan ez da giro ona aurrentzat, ze askotan ikusten dugu zelan indarkeria egoten da gazteen kirolen artean eta umeen kiroletan, batzutan ikusten dugu zelako portaera lotsagarria dauken gurasoak, entrenatzaileak eta bar. Eta ume asko nik uste dut ez direla sartzen kirol mota horretan arrazoi horrengatik. Eta beste alde batetik, nik uste dut asko harremana flexibleagoak sortu leikezela plazan eta espazio publikoetan, ez bakarrik umeen artean, baita beste belaunaldiakaz, gurasoekaz, gurasoen artean eta nagusien artean bai plazan. Sortu leike ekosistema bat sare bat, eta danak partekatu aizia eta adibidez antxineko jolasak berreskuratu, ze gure belaunaldiak eta gazteagoak asko jolastu dugu kalean eta asko ikasi dugu eta asko disfrutatu dugu kalean. Hori da nire iritzi. Nire etxetik hurbil dau iturri handi bat. Iturri handi horrek dauke lago txiki bat moduan, ez? Orduan, normal izango zen ni udan beroa egiten dauenean toalla bat jartzea onduan eta hor igeri egitea. Ez, azkenean esan egotena da espazio publikoko gauzak danontzako dira, baina ez edo zer gauza egiteko. Pentsatu dezagun adibidez bai, igual dauela aparkatzeko plaza bat, eta nik hor piknik bat egiteko mahai batzuk jartzen ditu dela. Ondo erabilita dago? Ez. Kasu honetan, nik pentsatzen dut problema dagoela justo baloiarekin. Eta hori adibidez ikastetxetan ikusten dugu ze dinamika mota sortzen die baloiarekin jolasterakoan. Espazio asko kontsumitzen da, eta horretaz aparte, mina sortu diezaiokete pertsona bati baloiakin ezkero, zer gainera ez da berdina, 8 urteko ume batzuk indezaketen indarra, edo 16 urteko nerabe batzuk indezaketen indarra. Horda, nik pentsatzen dut kasu honetan ez dela espazio publikoa nork ez erabili, baizik eta aktibitate konkretu batera limitazia. Eta horrekin batera, uste dut, jendeak kartela jartzea dala justo udaletxerako abisu bat. Begira, hontan eskazio bat dago,
espazio publiko falta bat dago, eta orduan sortu beharko litzateke espazio bat justo futbolean jolasteko edo pilota jolasetan ibiltzeko. Orduan, nik pentsatzen dut hori mantendu beharko litzatekeela, eta justo udaletxean responsabilitatea izan beharko litzatekeela irtenbide bat sortzea, kasu horretan. Oso ongi, Laura, zer deritzozu? Nik justo gauzera pentsatzen dut, nire ustez pilotek kiroldegietara mugatu beharko genituzke, edo, bueno, agian, saskibaloia edo futbola jolasten diren espazioetara, baina nahita ez, parketan beste aukera asko ditugu, jolasteko beste aukera daude, parkeak badituzte haien zokoak, eta pilotaren, Jonek esan duen bezala, nire ustez pilotan dago arazoa, pilota bat dagoenean espazio guztia edo espazio publiko guztia hartzen duelako, eta nahita ez handik hurbil gauden guztiek, beldurrarekin gaude ea emango didan, ea ez, eta TikToken inguruan nire ustez, gaur egun ez datakitea barketatik ibiltzen zaretenean ikusten duzue gazteek TikTokean daudela, gazteak TikTokean daudela, eta azkenean ez da pilotaren aukera izatea ala ez, baizik eta beste erara garatzea. Bueno, pues hau dilema, hau. Oraintxe, jarri diguzu beste kapo bat, ba, ezta? Osea, hautagai batena, eta gainera hauteskundeen aurrean, ezta? Da, hau entzun data, dena egin nago ados, baina ni arduraduna naiz. Eta segitzeko, irabazi egin dut hauteskundeak. Eta, claro, bolan da, ezta? Eta, bai, arduradunena, ez da, ja, persona, bueno, hortze daukago bi polo edo horiek, ez da beti. Orduan, umeak, gazteak, nerabeak, arriskutsuenak eta ustea jolasten, batek ja, hauteskundetan botorik eman al izango balu, horrek nire alde egingo luke. Baina ez bera bakarrik, bere gurasoek segurunik bebai. Agian etxe mamak ez, baina denek. Beraz, alde horretik profesional bezala, alde horretatik eta argi da, osea, ni gazteen alde kokatzen az. Gero sartuta problematika sozialaren esparru horretan, nagusia, gazteak eta zarata, hor hasi gintezke bilatzen irtenbide morekatuago bat. Alde batetik, zer da, zarata eta arriskua, ez da? Ari gara horreta, zarata, molestatzen dire, jende nagusia, alde batetik nire kokatzen naiz gazten aurka, ez dutik gazten alde, ez duelako ikusten deskantzatzeko beharra ez bada gabaz, ez da? Edo deskantzatu daiteke etxanda eta lotan egon barik ere, ez da? Baina, bueno, demagun zarata dela. Baimendu ditzagun jolasak, ume eta nerabe jolasak, baina zarata gutxiago ateratzen dutenak. Arriskua, baloikada bat ez dakize, bueno, baloiak daude mota askotako baloiak bebai. Pusika izan daiteke batetik, pusika, oso harina, minik ematen dituzuna eta holan, eta gero, ez dakiz, azki baloikoak eta oso potentea, horiek ez, edotan. Mugatu, jolasa baino, jolas mota batzuk. Zaila da, hor mugak eta jartzea, baino, eta beti, bigarren deribatu bezala. Lehenengoa, bada, zuek, hemen gazteak eta sartu egin baitugu gizartean, kalean, egon al dute eta jolasean. Gero, errespetuzko gauzak, eta hola, baina beste arlo bateko kontuak dira, eta hortik eratzen dut nik oraingo nire bapateko iritzi hori. Esker mile, abonitz, nire iritsia oso azkarra emanen dut. Ikuste proposamen bat posible dena, ordutegi bat jartzea. Goizean helduak erabiltzen aldute plaza eta arratsaldetan gazteak. Eta honekin agurtu behar dut nire lagunak eta bagoaz kalera ze badaude Nerea, Bea eta Sofia ni jendeari galdetzen hori buruz. Esker mil. Aio.